Ba aldakizue 29 eta 65 urte bitarteko lau emakumetatik 3 antidepresiboak hartzen dituztela, eta suizidioa 25 urte berakoen artean heriotza ez naturalen lehen kausa dela. Pertsona batek laguntza profesionala eskatzen duen momentutik tratamendua hasi bitarteko itxaronaldia 6 hilabetekoa izaten da bataz bestekoa, osasun publikoan, psikologian. Horregatik, pertsona horrek okerrera egiteko probabilitatea egunetik egunera handitu egiten da. Bale, enekak aipatu duen guztiak, erakusten dugu gizarte gisa, arazo emozionalak kudeatzeko modu berri bat behar dugula. Jendeari, kaltekatuei, azkarrago erantzuteko eta zerbitzu psikologikoak arintzeko. Open saien ziur gaude gizarte osasuntsu baten oinarriak hauek direla. Pertsonak inteligentzia emozionalen balioetan heztea eta diagnostiko tempranoa. Horregatik, itunak egitea oso garrantzitsua eritza zaigu, psikologian tratamenduaren sarbidea errazteko. Alde batetik enpresekin egindako itunak eta beste alde batetik osasun zentrekin, bai publiko eta bai pribatuak. Modu honetan pertsonen ongizatea eta hezkuntza emozionala unibertsala eta lehentasunezkoa izango da gure gizartean. Eta hemendik sortu da OpenSai, gure aplikazioa. Adimen artifiziala duen chatbot baten bidez, elkarrizketa baten bidez, osasun emozionaleko aurre diagnostikoak eskaintzen ditu baita tresnak kudeatzeko. Konkretuki 2 fase izango ditu, alde batetik identifikazio fasea, izango ala adimen artifizialarekin esan bezalako elkarrizketa baten bidez, aurre diagnostiko bat emango dizu, eta beste alde batetik itxaronaldi horretan kudeaketarako emango dizkizu tresnak itxaronaldi horretan ez okerrera joateko eta laguntza pixka bat izateko. Bale, garapen fasean egon arren, gure chatbota arazo emozionalak aurkitzeko gai izango da. Eta interakzioetan oinarrituta noski. Eta orduan, adibidez, pertsona batek esaten badio triste sentitzen dela, orduan inteligentzia artifizialak bilatuko ditu depresioaren sintomak, adibidez. Eta hori, hau izan da dena, gu enekate hiri gara eta hemen gure kontaktuan harremanetan jarri nahi izateko. Eskerrik asko. Bikain. Aurkezpenen ostean, lau alor desberdin begiratu ditugu, alde batetik aurkezpena bea. Bigarrengoa ongizateari begiratuta, ze ekarpen daukan, berritzailea den edo zenbateraino den, eta gero euskararen erabilera. Orduan, lau alorroiek begiratuta. Ez da erresa izan, baino badugu irabazle bat. Eta irabazlearen izena OpenSai, Eneka eta Eriken izenean. Orain argazkia.